futbola hitza entzun da, gogora datorkidana da, gehien praktikatu eta gehien ikusi izan dudan kirola. Kirol bat, hamaikaren kontrakoa, jokatzen ez erresa eta ulertzen oso zaila. Eta segura asko, komplikazio maila horrek erakarri izan hau lehen eta oraindik ere erakartzen nau. Hamaika-hamaikan kontra dira eta ze gertatzen ari den, ze gertatuko den edo ze gertatu den ere interpretatzen zaila. Futbolaren sobredimensioaz hitz egiten da askotan da egia da. Zer ikusi handia daukan ikuste dut telebistak. Eta telebistatik ematen den futbol pilak eta batez ere telebistan dagoen programa mordoa futbola komentatzeko. Nun futbolaz ez den hitz egiten futbolan inguruko gauzez baizik. Halare, futbolaren sobredimensioa erpinean bakarrik gertatzen da. Izorjaren punta ikusten da, baina izkutuan dagoena ez. Eta esate baterako, ni ume nintzala, futbolak garrantzia handiagoa zuen tokian. Herriko umeak, oraingo herriko umeak baino gehiago joaten ginen Ariz Batalde Zelaira zarautzen. Eta gaur egun astira joaten dianak gu baino gutxiago dira. Beraz, sobredimensionatu da zati txiki bat, eta gainerakoa sobredimensio horrek ito egin du. Gu atotxara etortzen ginen urtean behin edo bitan txintxo portatu ezkero. Eta orain edozein ume lehen mailako talde bateko bazkide naiz hirian bertan bizi ez, ezta? Bueno, gizartea aldatu da eta alde hortatik nik uste dut globalizazio horrek uztail ezberdina ditula, baina gertatzen dela, bai. Zein dudan bihotzean, ni realzalea naiz. Nere buruari onartzen diodan irrazioeltasun zati bat da. Beti pentsatu izan dut, hobe dela bakoitza daramagun zati irrazional hori futbolean aplikatzea, erlijioan, politikan edo sexu harremanetan baino. Orduan onartzen diot irrazionaltasun hori nere buruari, realzalea naiz umetatik, eta jokalari bat, ez dakit, gorriz, toki bat, atotxa eta emaitza bat, bina. Reala oso talde berezia izan da beti. Irabazi izan duenean ere, empatatuta irabazi izan du eta beti bina. Neri gustatuko litzaidake mediozentro izatea, baina ikuspegi periferiko ez da izan sekula nere kapazitate handiena. Orduan konformatu beharko nuke zentral izanaz eta saiatuko nitzake bizentraletatik libratzen duna ez izaten, disputatzen duna izaten. Hortan gogorra naiz, grinatsua naiz eta botapuntakin beti iritsiko nintzake. Bueno, futbola eta bersogintza dira. Futbola beti lagunekin egin beharrekoa da eta bersotan ere lagunakin egin behar da. Bersotan elkarren kontraari garenean ere garrantzitsua da berak arrazoi hon bat botatzea, zuk ere arrazoi horri buelterdi bat eman eta zerbait bota dezazun, ezta? Hortik aurrea esango nuke, edozein jardun bideetan gertatzen dena, gertatzen dela, futbolean da bersogintzan. Konzentrazio gaitasuna garrantzitsua dela. Ni harritu egiten naiz esaten diatenean futbolistek 80 minutu asko dira konzentrazio puntu hori eusteko. Eta, joño, pentsatzen dut, gure lanean denbora gehiago ere pasatzen dugu holtzan. Eta gure irristadak ere oso nabarmenak dira. Atezain jai pasatzen hasi eta motz geratzea da, poto bat egitea, ezta? Eta orduan, hori ere entrenatu egiten dela uste dute. Eta bai behar dela, konzentrazio gaitasun hori, bai futbolean da bai bersotan. Bueno, futbola normalean ipuin laburrak eta irakurri izan ditut, ez da, eta gehienak Ego Amerikar idazleenak. Baina, bat esateko eta etxerantz tiraka idatzi nuen behin umeentzako ipuin bat eta argitaratua dago, hainbat hizkuntzatan gainera hala zelako proiektua, ez zait futbola gustatzen eta zer. Niretzat ahalegin polita izan zen futbola bat ere gustoko ez duen ume baten larrua zalean jarri eta handik kontatzea bere harremanak nola ikusten zituen, neu oso futbolzalea izanik.